segurantzi handiz. Hola naiz. Hola naiz. Bai, esan bilen eman ditxute eskerrak, eman dizkiote eskerrak arazi eta asko produzitu detela aldi berean, ez? Eta ez bakarrekan hori gainera guztoko gauzatzen dira, baina ditutzaia guztion asko radian testuak ere bai, eta orduan asko idazten batin badezu nik uste dezkenian ere kentzen ditula pixka asko idazten gara bat dizkez aldozun telefetiko, baina ez dezula enresteko esaldi bat egiten dugu ez dut nire personala da, baina